Haur eta Amets Euskal Herriaren historia izenak dien bezala helburu garbia du, ez? Eta da haur eta gaztetxoen artean Euskal Herriko historia ezagutzera ematea. Argitalpen anitzenak, ezberdinenak saiatu bera egiten, aurrei eta gaztetxoei materiala eskaintzeko. Azkenengo 3 ipuin hauetan, nolabait ere denboran hurbildu egin gera, aurre historiatik edo historia aurretik hasi ginen, eta azkenengo 3 ipuiak jasotzen dute gutxi gorabehera, azkenengo mendea eta beste 120 urte inguruko historia. Zazpikaletako eskola 19. mendearen amaieran kokatzen da, eta batez ere agertuko zaizkigu langileen borroka eta abertzaletasunaren pizkundea. Hortxe kokatzen dira protagonistak, Amets eta Lur eta Anderea Mona eta Baltasar-Katua. Ikastola armairu barruan, ikastolen sorrera kontatzen duen ipuin bada, edo garai hortan kokatutakoa, Amona Andere Elbira Zipitrearen ispilu da nolabait, ipuin honetan fikzionatua da pertsonaia, baina, agertzen da Fermin Kalbeton kaleko 26. Daude referentzia batzuk, Elbirari berari begira eginak. Eta Martxa eta Borroka ipuina, Elgoibarren kokatzen da, 80ko hamarkadan, eta bertako giroa islatzen du. Bi umeek beraien lehengusu zarrago batekin batera biziko dituzte, pintadak egingo dituzte, lehengusuari soldaduzkara joateko gutun bat iritsiko zaio, baina ez du joan nahiko. Agertzen dira onomatopeiak, izugarri gustatu zaizkie. Onomatopeiak euskeraz asko erabili izan ditugu eta gero eta gutxiago erabiltzen ditugu. Baina esaten duzunea, kalean nabarmena da arrabotsa. Labe garaiek kinki kanka egiten dute. Mehatzek burrumba, sardine saltzaileek aldarri, portuko sokek firrinda, arropa garbitzaileek txor-txor, esnezaleek tintin, aberatzen salgurdiek karranka, fabriketara doazen langileak kalaka, trenak trikitraka. Izugarri gustatu zait, benetan, beira jarrita dago, eta esan de, nik uste dut, euskera daukeen aberastasun bat, bere onomatopeiak bere momentuan erabiltzeko gaitasun hori, ez? Oso interesgarria iruditzen zait, aurrek irakurriko dutelako, baina batez ere, nik uste dut, txikiak diran bitartean, gurasoak irakurriko diezkete liburu hauedanak, eta gurasok jakingo dute, adibidez, hemen kasu honetan, ikastolak nola sortu ziren.